Gaur egin nahi dugun ariketa izango da, koba batean reskate real bat simulatuko dugu. Hau da, zauritu bat dago koba barruan eta hori aterako dugu. Gure interesantzen zaigu, gure lana da, biktima hori ateratzea. Behin ja, lehen da biziko harreta eman da biktimari, gure lana da, vertikal horietatik atera biktima, putzu horietatik atera biktima, kalera atera arte. Kobasulo baten barruan aurkitu dezakeguna da, alde batetik putzuak, vertikalak, eremu estuak, oso estuak, ura ere aurkitu dezakegu, ibaiak, lakuak, horrelakoak. Segun eta non dagoen, biktima kokatuta, segun eta gertugo edo, ahotik gertugo edo urruneago badago, orduan, luzatu daiteke 12 ordutik gora, egunak edo, pilo bat luzatu daiteke. Koordinazioa da garrantzitsuena, zen horrelako erreskate batean, beti lan egingo dugu beste agentzia batzuekin, eta koordinazio hori lortzeko modu bakarra da praktikatzea. Azkenean olako ariketa batek balio diguna baita da, bukatzen degunean, ebaluatzen dugu, bai hasieratik, operazio hasi denetik, bukaeraraino, zenbat denbora, adibidez, rekurtsoak aktibatzeko zenbat denbora tardatu da, postua instalatzea zenbat tardatu da, eta azkenean ebaluatzen da osotasun batean nola jundan operatibo guztia. Orduan zerbait ikusi bada, zerbait mejoratu daitekeela, horre egingo genuen lana, hurrengo batean alde hori behintzat ez berriro faiatzeko. Eta honek laguntzen digu azkenean, situazio real baten aurrean entrenaturik egoteko, bai koordinatu behar duena eta bai parte hartu behar duten ekipo guztiak. Egia da, horrelako ariketa hauek oso ondo etortzen dira, zerbitzu desberdinen arteko koordinazioa hobetzeko. Eta beti situazio real baten aurrean entrenaturik egotea beti ondo etortzen zaigu.